Bueno, bertze behin hemen arrautzen nauzue, ikusten duzuen bezala, Irumuga Bike Park kartel honetan nago, horrek erran nahi du, hau ikusi dut, mendian gaude, zer izango ote den, pues gelditu nerekin, hemen hitzordua egin dugu, Julenekin, eta berak esplikatuko digu, azalduko digu, pues hemen erran dizueten hau zer den, ze xehetasun ditu, nola sortu zen, nola mantentzen duten, eta nola arrautzen ahal duzuen. Orduan, denbora galdu gabe, pues ikusiko dugu aber zer komentatzen digun, eta espero dut, gustuko izatea. Así que etorri nerekin. Bueno, Julen, eskerrik asko nerekin hemen egoteagatikan uste dut leku berezi batean edo arrautzen garela, zuretzako pentsatu nahi dut denbora honitz pasatzen duzun leku bat, pixkot kokatzeko, Lekunberri eta Uitzi tartean kokatua gaude. Hori da. Eta ikusten dut, bueno, pues holako kartel ondo baten gaudela, irakurtzen dudanagatik, Irumuga Bike Park, mio, bueno, aldez aurretikan horretan sartu baino lehenago, zure burua aurkeztu, nor zara, nongoa zara eta zer egiten dugu hemen. Bai, bueno, hemen ikusten dugu bai, Irumuga bizikleta parkea bai, hasten dela, mendi malda honetan, Lekunberri ondoan gare, bai. Eta, bueno, hemen, bizikletarako parke berezi bat da, jaitsiera desberdinekin, bai, eta, bueno, ere bai, trebezi desberdinak entrenatzeko, eta Hori da. Orduan, bueno, parke hau jaio zen duela urte batzuk. Osea, urte... Katxiz. Bueno, parke hau hasi zuten, hiru lagunen artean, bai, pixkat jaitsiera hauek eraikitzen. Eta orain arte, mantentzen dugu, konponketak egiten dugu, bai, eta ere bai auzolanetan lanak egiten ditugu, eta bueno, aurrera eramaten dugu parkea, bai. Zu izatez nongoa zara? Bai, ni, Anue zonaldekoa naiz, bai, eta honaino etortzen naiz pixkat, bueno, mantentze lanak eta egitera, hori da, parkea aurrera ateratzeko eta guzti, bai. Badakizu zergatikan irakurtzen dut Irumuga, badu zerikusia hiru mugaz zergatikan izen hori, badakizu nondikan heldu den izen hori? Bai, handikan doa. Hemen daukagu mendi tontor txiki bat, Irumuga izenekoa. Ah, bale. Eta, bueno, ere bai daukagu, muga hauek, Uitzi eta Larraunen artean, bai, hemen Lekunberriko terrenoan. Orduan, handikan doa, bai, bai. Hortikan heldu da. Goazen pixko bat, erran duzu auzolana eta hiruk hasi zutela hau eraikitzen, baino pentsatu nahi dut honen hau dena aldez aurretik proiektu bat, edo presentatu zela, egon zela edo, finantziazioa edo zeinen artean edo norrek laguntza egin du hau dena egi bihurtzeko. Bai, hori da. Hau hasi zen, pixkat, hiru lagunen artean, bai, Biraka, bizikleta denda ere bai, osea, apoiatu zuen hasieratik, eta, bueno, ere bai, udalaren proiektua da. Orduan, bueno, urte hauetan ere bai sartu zen Orbeak, bai, bizikleta Marka. marken, bai. Eta, bueno, berai ere bai, diru laguntzak lortzen ditugu, udalarekin ere bai, bueno, proiektua aurrera eramateko, jaitsiera berriak egiteko, eta bai. Pentsatzen dut, horrelako bike park hau, mantenu aldetik ere lan aunitz egongo dela hor atzetik, ez bakarrikan, etortzen diren bisitariak hau, honat hau disfrutatzeko ikustea ibilbidea, kondizio honetan atzetik lan handia izango da, ez? Hori nola kudeatzen duzue, Hori da. hau mantentzea, baduzue egutegiren bat edo duzue hilabetero, hau mantentzeko, elkartzen zarete lagunak, auzolanean egiten duzue, nola kudeatzen duzue hau? Bai, gehien bat, prestatzen ditugu pixkat, jaitsiera berriak edo nola garbitzeko, bai, peralte batzuk konpontzeko eta estrukturatzen dugu pixkat urte osoa, bai, hori uda banatzen negutik eta bai, non dagoen lurra hobeto lantzeko, eta gero ere bai auzolanak egiten ditugu, bai, denon artean, lagunen artean, eta orduan,. ba, pixkat ibiltzeko egun batzuk ere bai, pintzen ditugu, bai, kedada moduan, eta Pentsatu nahi dut, negua, urtaro bezala euria aunitz egiten duen urtaro bat denez, ikusten dugu hemengo gunea hezea dela eta horrek ere, ba, udarakin konparatuz ere, baliteke ibilbidea gehiago sufritzea, ez, negu aldera. Hor ere neguan erabiltzen duzue, igual bisitari gutxiago etortzen die igual neguan, ez, batez ere udaran, igual eguraldiagatik ere, hau berez denantzako irekia dago. Ba, bai, neguan gutxiago erabiltzen da, eta ikusten dugu bai nola daude bizikletak pixkat bari lokatzarekin, eta putzuak daude ere bai, eta bidezkak bai zorratzen dira gehiago bai. Baina bueno, uda tartean bai hobeagoa dela, bizikleta azkarrago ibiltzen da, seguruago da ere bai, eta bueno, jende aunitz etortzen da honaino bai. Urtean zehar, antolatzen dituzue hau berez irekita dago urte guztian zehar? Hau libre dago, etortzen ahal da, edozein etortzen ahal da, honetaz baliatzera, edo pasa behar da nonbaitetik edo horrelako, ez dakit nola erran, etxe batetik edo zuk hau erabiltzeko baimena eskatu behar da, edo nola funtzionatzen du bike park honek? Bai, ba hau berez, parkea Lekunberrikoa da, bai, baino publikoa da eta denontzat prestatuta dago. Orduan, bueno, arau basiko batzuk bai daude, kaskoa erabili, bai, bizikleta, kondizio onean eramatea, ere bai, ba, bueno, kasua egitea seinaleei, eta bueno, bideskatik ez ateratzea, bueno, mendia errespetatzea ere bai, ez? Hori da. Baino, bueno, denontzako da, eta hemen plaza ondoan gaude, eta, bueno, ba, Hor, disfrutatzeko, bai. Pentsatu nahi dut, bike park, bueno, Irumuga bike park honek, ekartzen duen bisitariak ja espezifikoagoak direla, ez? Adibidez, Plazaola erran duzun bezala hemendikan pasatzen da, hor, ibilbidea suabegoa da, familia artean ibiltzeko gauza bat da, baino uste dut hau honetarako ere, hau bertzelako, bisitariak ekartzen ditula, ez? Da espezifikoagoa da, ez? Hori da. Ba, azkenean enduro, trail, bike park bat da, ez? Eta orduan, ba, bueno, sartzen dira bizikleta elektrikoak, bai, enduro bizikletak, trail bizikletak, eta, bueno, ba, pixkat, bai, mahai handiago batean ibiltzeko, bai. Ikusten dut zure bizikleta ere berezia dela, ez? Hemen ibiltzeko, kasu honetan, bizikleta elektrikoa da, erran duzun bezala, elektrikoak ere bai onartuak daude hemen ibiltzeko, eta, bueno, pues nik erabiltzen duten bizikleta, ez dakit, egokia izango litzateke, kasu honetan ere bizikletak, suspentsioa bakarra dauka, pentsatu nahi dut, igual honen ezaugarrietako bat da, igual bi suspentsio izateko bizikletantzako, gomendagarria dela, ez, hemengo bike park hau. Bai, ba, bai, bizikleta hauek bai prestatuta daude, terreno, ba, pixkat, hori, lan Bai, teknikoa. tekniko batean ibiltzeko, bai. Eta, bueno, bi suspentsiotako bizikleta hobeagoak dira, bizikleta elektriko bat ere bai lagundu ahal dizu igoeretan, bai baina, bueno, beste bizikleta batzuk holakoak bezala, ba, bai, ahal dira hemendikan ibili, bai. Erran duzu Orbeak ere kolaboratu duela, hau egi bihurtzen, zure bizikleta ikuste dut ere bai Orbea markakoa dela, eta, Hori da. bueno, hor gelditzen da. Ta, Julen, pixko bat, ja pertsonalki zuri galdetzeko, nondikan etorri zaizu zuri bizikletan ibiltzeko, afizioa, ez dakit, afizioa izan da, ofizio bilakatu da, edo ofizioa, bertze ofizioa duzu, eta zure denbora librean bizikleta da zure bidelagun. Bai, ba, bueno, berez afizioa txikitatik etortzen da, bai, txikitatik lasterketetan aritzea, menditik, ibiltzea, eta bueno, orain, ofizioa bilakatzen dago, bueno, hor gaude, bai, ba, bueno, mantentze lan hauekin, saiatzen, ba, pixkat, bai, zabaltzen, beste bai park batzuekin ere bai, ba, bueno, lan hauek, ba, hori, sustatzeko, eta orduan, ba, bueno, egia da, ba, bueno, urtetan zehar eta, handitu dela, bai, eta, bueno, ba, hemendik aurrera ikusiko dugu, bai. Nola hori galdetu behar nizun, etorkizuna nola ikusten duzu, pentsatu nahi dut hau, hasiera batean, norbaiten proiektua zela eta gaur egun, egi bilakatu da, baino etorkizuna begira badauzkazue proiektuak honekiko hau zabaltzeko, hau handitzeko, bertzelako ibilbideak, eta orain solastuko dugu, hau, bueno, proiektu, etorkizuneko proiektu hau erran eta gero ja sartuko gara pixko bat nola zer den, nola sailkatzen Bai. dituzuen hemengo ibilbidea. Baino erantzun galdera hau, ze etorkizuneko proiektua daude hemen Irumuga Bike Park honetan? Badago zerbait ere pentsatua dagona egiteko? Bai, ba hemen dauzkagu bai, planak hurrengo urtetarako, parkea pixkat zabaltzeko, bai, handitzeko, eta bueno, gaude leku pribilegiatu batean, ze Basaburutik oso hurbil gaude, Leitzatik ere bai oso hurbil gaude, eta bueno, azkenean parke hauek handitzen ari dira, bai, eta elkartzeko asmoa ere badugu, bai. Ze Basaburuak ere berak badauka bere horrelako antzekotasun bat, sortua dagona, eta pentsatu nahi dugu azkenean beraiek ere bai laguntza hori ere eskaintzen dutela, eta horrela ere sustatzen ahal duzue hemen bertako, turismoa eta ekonomia, ez? Erran dugu eskualdean herri txikiak daudela eta horrelako gauzak egotea baliogarria, aberasgarria da hemengo ekonomiantzat eta pixko bat, mugitzeko. Goazen pixko bat esplikatu, nola funtzionatzen du, erran duzu ibilbide diferenteak daude, nola funtzionatzen du norbaitek ez dunean ulertzen zer den bike park bat? Zerrekin konparatzen ahalko genuke? Bale, gehienetan izango ditugu kolorezko seinaleak, ez da? Eta bueno, ohikoenak izango dira urdinak eta gorriak, ez? Orduan gorriak izango ditugu, jaitsiera horrela zailago batzuk, ez? Eta bueno, urdinak pixka bat errazagoak. Ere bai ditugu jaitsiera guztiak, izen berezi batzuekin, bai, hemen ditugu Herensuge jaitsiera, Lamia jaitsiera eta Tartalo jaitsiera, bai. Hori da, euskal mitologiakin lotutako izenak dire, eta pentsatu nahi dut horrekin ere baliatzen ahal dugula, etortzen dien txiki horiek ere bai, kirolaz aparte eta bizikletaz ibiltzeaz aparte ere bai, izen horiek badutela zergati bat, eta azken finean ere sartzen ahal diogu ere, antzinaroko, historia, mitologia, eta nik uste hori ere bai aberasgarria dela. Zerbait gehiago aipatzeko hauen xehetasunari buruz, ze pentsatzen dut ere eski estazio bat bezala, ez? Funtzionatzen duela más o menos koloreka, zailtasunagatik, hor ere bisitariak berak jakin beharko du bere maila zein den, ez, honat sartu baino lehenago. Hori da, pixka bat dauzkagu, bai ere bai, gure, parkean zehar, seinale batzuk, pixkat, bai, indikatzen gure, zonalde teknikoak edo, bai ere bai kolorekin seinalatuta, eta bueno, dauzkagu, zonalde hontan dago salto bat, ez, kontuz. Orduan, eskaloi txiki bat izango dugu, edo salto doble bat, luzea, edo antza horrekin, bai. Zeren hemen erabiltzaileak bere erantzukizunean dago, hau da, berari gertatu edozer gauza gertatu ezkero, bere erantzukizuna da, ez duzue, hemen ez da inor kargo egiten, zuri deus gertatzen zaizuna, zuek egiten ahal duzuen gauza bakarra da, zuk erran duzun bezala, panel informatiboa jarri, eta horren arabera, bera erabiltzailea izan beharra da, berak ikusi beharra du bere maila zein den eta hori. Zuk parte hartu izan duzu holako, enduroko lasterketatan edo bizikletarekin konpetitu izan duzu? Ba bai, daramatzagu urte batzuk, pixkat hori konpetizioan sartuta, eta bueno, hemen, Euskal Herri zonaldetan, bai daukagula lasterketa batzuk, eta bueno, bai, Basaburua, Arrasaten ere bai, bai, Isaban, bueno, lasterketa berri batzuk sortu dira, eta bueno, hemendik ere bai, ibiltzen gara, bai. Bueno, Julen, nik uste dut informazio pila bat eman didazu, ez dakit zerbait ere aipatu nahi baldin baduzu, guain solastuko dugu bukaeran, Irumugan non aurkitu dezakete, sare sozialetan, web orrialderik badago edo hemen Uitziko edo Lekunberriko edo inguruko, turismo bulegotan informazioa bilatzen ahalko dute? Bai, berez hemen, Lekunberrin badaukagu turismo bulegoko, bai, pixkat informazioa eta gero sare sozialetan, bai, Instagramen, Irumuga Bike Park, hortatik egongo gara. Eta bai, gonbidatzen dizuet bai guztioi hona etortzea. Eta bueno, jaitsiera ezberdin hauek, ezagutzera, bai. Aritz ongi, eskerrik asko, ikusten dut gainera faenan harrapatu zaitudala, pentsatzen dut entrenatzen ariko zarela, así que nik ez dizut denbora gehiago galduko, kenduko, barkatu, eta utziko zaitut zure entrenamenduak bukatzen, así que berriro eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatikan. Zuei. Informazioa baliogarria eta espero dut jendeari, ezagutzen ez zuenez, horrat iristea eta bisitari gehiago eukitzea eta azkenean, zuen proiektu hau gero eta zabaltzea eta gustokoa izatea denentzako, así que berriro eskerrik asko Julen neri. Hau dena kontatzeagatik. Zuei eta hurrengora arte. Hurrengo arte, aio. Aio. Bueno, egun on Maitena, Egun on. Egun on, eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatikan. Kokatuko gara, bueno, berez elkarrizketa hau kanpoan egin behar genuen, momentu honetan ez dakit Lekunberrin gauden, edo Larraunen gauden, hori zuk esplikatuko gaituzu. Eguraldia txarra denez, hemen etorri gara orain Larraungo udaletxeen, ez, gaude? Hori da, bai. Udaletxen gaude, Larraunen, Mugiroko lurraldean, Mugiro kontzejuko lurraldean dago udaletxea, nahiz eta itxurez Lekunberrin egon, Bai, hori da. Jende askok hala pentsatzen du, baina Larraunen gaude, bai. Eta hemen gaude, batez ere, ze gure xedea, Partzuergoko xedea, Lekunberrin dago, Plazaola geltokian, baina orain obrakin gaudenez, ba, Larraunek utzi digu hemen egotea, eta hauxe. Bueno, Maitena, lehendabizi nahi baldin baduzu, zure burua aurkeztu, a ber, hemen zer zerikusia duzun edo zertan egoten zaren. Oso ondo. Bai, ni Maitena Ezkutari naiz, egon naiz, aurretik, urte asko lanen Plazaolan, kudeatzaile moduan, eta azkeneko urtetan Nafar gobernuan, bueno, turismo, merkataritza eta kontsumo zuzendaritzan, ez? Orduan, orain dela hilabete gutxi hasi naizela berriz ere Plazaolan, eta, bueno, ba, berriz ere hemengo martxa hartzen, nahiz eta urte askotan egon, ba, gauz Hori da, berriekin. erran duzu, ez, Plazaola ikusten duzunagatik, berez nik bizikleta eskutan izan beharko nuke, baina erran dugun bezala eguraldia ez da egokia kanpoan egoteko, baino bai, txirrindulariz jantzia nagola, ez? Bueno, ni hemen ari, oain hona ailetu naiz, Lekunberrira ailetu naiz, hemen Nafarroako txokoak ezagutzen ari naiz bizikleta gainean, bai bide berdeak, Euroveloari buruz, badakit hemen ere bai gauden lekuan egonta ere horrekin ere zerikusia duen leku batean gaudela, ez? Bai, bai, bai. Bueno, urte asko die hasi ziela hemengo, proiektuak txirrindulariarekin lotuta eta gehien bat naturbidearekin, ez? Eta Eurovelo ere, ba, hasi zan, bueno, lotura handie du Plazaolarekin, eta baita ere Bidasoarekin. Hori da. Eurovelo, berez, idea horrekin, oinarri horrekin hasi zan, ez? Nola lotu bi bide berde horiek. Hori da. Bale, Maitena, ba, hemen, Lekunberri inguruan badakizu, solastu dugu pixko bat Euroveloa, Plazaola, eta horretaz aparte bertzelako bizikletarekin lotura duen zerbait ekitaldiren bat edo zerbait ere antolatzen da, horreri buruz badakizu zerbait ere? Bai, bai, noski, eske Plazaolak hori daukadala azkenen, bueno, ba, aitzaki bat ezagutzeko beste inguruko hainbat baliabide, ez? Eta horrekin lotuta bizikletaz, beti, bueno, afizio handia egon da, errepideko bizikletakin, noski, hemendik eta Araitz Betelutik, Leitz aldetik, Goizueta aldetik, errepide horiek ederki geina ezagutzen dituzte, ez, txirrindularik, eta hortaz aparte gero, ja, endurokin eta lotutako beste proiektu batzuk ere badie. Hirumuga, adibidez, izen bezala egitasmo bat, hemen Lekunberrin sortu zana, Lekunberriko udalak, esplikatu dezake Arkaitzekin uste dut egonen zaretela. Ah, bale, bai. Eta esplikatuko dizute, ze hori, bueno, pues lagun batzuk hasi ziela egitasmo horrekin, eta oso proiektu interesgarria sortu da, Lekunberrin esaten dizut, baina Basaburuan ere, badago ere beste eremu bat. Eta horregatik esan nahi dizut, hor, ba, profilak ja gero eta gehiago daudela, ez? Bizikletakin lotuta, baina diela, Aukera gehiago, bai. ba, modalidade ezberdinak eta horregatik ere, ba, gero promozioa egiterakoan ere desberdina izan behar da. Helburue askotan, ez? Horrutza iristeko. Eta hontaz aparte badire gero eta gehiago ekitaldik, ez? Ekitaldi asko, familiekin lotuta gehiago naturbidearen eguna maiatzan egiten dana, baina ja kirolarekin La Peluso daukagu Irutzunen ere, bakizu. Gero badie, hori Basaburuan egiten dutena ere, iraila aldean, diela gehiago endurokin lotuta, eta gero eta ekitaldi gehiago sortzen ari die eta arrakasta handiekin. Bueno, hori seinale ona bezala hartuko duzu, horrek ere mugimendua egingo du eta Hori da. Ez, erran dugun bezala hemengo eskualde oneri, pues, laguntza hori emateko eta ezagutzera egiteko, pues, nik uste ongi etorria izango dela. Pues Maitena, nere partez, informazio pila eman didazu, honat etorri naiz, egia erran merezi izan du honat etortzea eman didazun informazioagatik eta hola, ere bai, historia guztia ere nere ustez oso aberasgarria da eta erran dugun bezala etortzen dien familiak baita ere txikiekin eta hori ikusten dute holako trenbidea, edo ikusi dugu hemen Lekunberri nola dagon zati bat eta geltokia eta horrek ere atzera egiten digu eta beraiek ere ikusten dute eta niri hori iruditzen zait bastante aberasgarria dela, aparte kirolaz aparte, pues ere bai ikusten dute historia nola izan zen, ez? Ez dakit zerbait ere gehiago aipatu nahiko zenuke, igual ahantzi zaizu edo aldarrikapen bat egin nahiko zenuke, edo zerbait ere nahi baldin baduzu aipatu, pues guain momentua. Ba ez, gonbidatzea jendeari, Oraindik ere uste dut, toki asko ez ditugula ezagutzen gure lurraldean. Eta hori da, besterik gabe, aprobetxatu dezaket hortarako, ez? Komeni zaigula kanpora ateratzea, kanpoko gauzak ikustea, oso aberatsa dalako, dudik gabe, baina askotan hori, ez? Bertan dazkagun gauza horiek ere, aukera daukagula eta horrek ematen dun nolabait aberastasuna ondoko zerbitzuei, merkataritzari eta batez ere ekonomiari, ez. Pues eskertze dizut pila bat, berriro, ni orain ateriko naiz kanpora, eguraldiak laguntzen bain badu hobekigo pasatuko dut, eta ikusiko dut hemen zer eskaintzen dian, eta bertzerik gabe, eskerrik asko berriro nerekin elkartzeagatik, eta noizbait ikusten baldin badizut hemen barna edo bide berdetik edo lo que sea, pues errango dizut dena agitz ongi pasatu dela, eta ya está. Primeran. Eskerrik asko. Mila esker zuri. Gero arte. Venga, beste bat arte. Bueno, ikusten duzuenagatikan, hemen, hasi dugu elkarrizketa, edo hasi naiz hemen zuei aurkezpena egiten, eta leku berdinan bukatzen dugu, zeren ikusi duzuen bezala, Julenekin egon gara, Julenek esplikatu digu hau nola sortu zen, nola mantentzen duten, zer den, eta bertzerik gabe, espero dut, erran dugun bezala, web orrialdea hemen inguruko eskualdean dauden turismo bulegotan eta sare sozialetan arrautzen ahal duzue informazio hau, orduan ez galdu denbora, udaran etortzen ahal zarete hau ikustera zer moduzkoa den. Así que bertzerik gabe, eskerrik asko hor egoteagatikan, eskerrik asko bidelagun izateagatikan bertze behin, eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hala, gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.